Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk eman zenion zure elizari San Pio bosgarrena aita santua, fedea babesteko eta kultoa duinagoa bilakatzeko. Iguzu bere bidez gu ere fede biziz eta maitasun egiazkoz bizi ditzagula misterio santuak Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan jainkoaren aingeruak esan zion Feliperi: Ea, zoaz hego alderuntz, Jerusalemdik behera, Gazara doan bidetik. Bide hori basamortuan zehar doa. Abiatu zen Felipe eta han ikusi zuen Etiopiar iren bat. Etiopiako Kandaze erreginaren ministroa zen, haren ondasun guztien administratzailea. Jerusalemera etorri zen jainkoa adoratzera eta berriro etxera zihoan. Bere karrozan eserita, Isaias profeta irakurtzen ari zen. Espirituak esan zion Feliperi: aurreratu eta jarri karroza horren ondoan. Felipe lasterka gerturatu zitzaion eta Isaias profeta irakurtzen entzunik esan zion irenari: ulertzen alduzu irakurtzen ari zerana? Harek erantzun: nola ulertuko dut bada, inork azaltzen ez badit. Eta igo eta berarekin eseritzeko eskatu zion Feliperi. Irakurtzen ari zen liburu santuko pasartea hauxe zan: hiltzera daramaten bildotsa bezala, hile moztaien aurrean isilik dagoen ardia bezala. Ahorik zabaldu gabe egon zen, gizon ezereza zelako, ez zioten justiziarik egin. Nork aipatuko du haren ondoren goza? Errotik atera zuen eta haren bizia lurretik. Galdetu zion irenak Feliperi: esaidazu mesedez, nortaz dio hori profetak, bere buruaz ala beste norbaitetaz? Felipek orduan liburu santuko pasarte hontatik abiaturik Jesusen berri ona iragarri zion. Bidean aurrera zihoaztela, ura zegoen toki batera iritsi ziren, eta irenak esan zuen: ona hemen ura, zerk galerazten du ni bataiatzea? Karrozak gelditzeko agindu zuen. Felipe eta Irena biak uretara jaitsi ziren eta Felipek bataiatu egin zuen. Uretatik atera zirenean, jaunaren espirituak hartu eta eraman zuen Felipe. Irenak ez zuen gehiago ikusi eta poz-pozik jarraitu zuen bidean aurrera. Felipe berriz azoton aurkitu zen eta herri guztietan berri ona iragartzen ari zen, Zesareara iritsi arte. Jaunak esana: eskerrak zuri, jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia, jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia, bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia, piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia.
jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari, ezin da inor nigana etorri, bialdun hauen aitak erakartzen ez badu, eta nik piztuko dut azken egunean. Honela dator profeten liburuan, Jainkoaren ikasle izango dira guztiak, aitari entzun eta harek irakatsia bere ganatzen duena nigana dator. Horrek ez du esan nahi, inork aita ikusi duenik, Jainkoagandik etorri denak bakarrik ikusi du aita. Bene-benetan diozuet, sinisten duenak betiko bizia du. Ni naiz bizia ematen duen ogia, zuen gurasoek mana jan zuten basamortuan eta hala ere hil egin ziren. Bestelakoa da zerutik jaisten den ogia, honetatik jaten duena ez da hilko. Ni naiz zerutik jetxia den ogi bizia, ogi honetatik jaten duena betiko biziko da. Eta nik emango dudan ogia nire haragia da, mundua bizi dadin emandakoa. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Lehenengo irakurgaian entzun dugu Etiopiako Irena, eunukoa, eta erreginen gorteetan egoten ziren zerbitzari morroi erdi esklabu hoietako bat, Etiopiatik Jerusalemera joandakoa. Etiopian, Salomon erregearen garaitatik, badaude halako judutar batzuk. Gaur egun esaten zaie falaxak, los falaxak. Eta horiek dira etiopiarrak, beltzak, eta judutarrak erlijioz. Eta Salomon erregearen garaitik heldu dira. Eta horietako bat zen, nonbait gaur agertu zaigun Irenau, lehenengo irakurgaian agertu den Irenau. Eta horregatik Etiopiatik Jerusalengo tenplura otoitz egitera joan zen. Pentsatu behar dugu, garai hartan izugarrizko viajea zela, Etiopiatik Jerusalemera joatea. Baina area joan zen, eta zeozer haituzu nonbait kristautasunari buruz. Eta Felipekin topo egin zuelarik, hain zuzen ere, Isaiasen pasarte bat irakurtzen ari zen. Bera, judutar sinistu nabai zen. Eta Feliperen azalpenekin bihotzetik, jangoikoak bere bihotza ukitu, eta bataioa eskatu zuen. Eta Felipek bataiatu egin zuen Antxen bertan. Eta gaurkoan ere, Elizak ospatzen du San Pio bosgarrena. Aita santu bat izan duzen, hain zuzen ere 16. mendekoa. Eta kuriosidade bezala, bera Dominikoa zen, eta Dominikoek abitu txuria ibiltzen dute, eta izan duzen txuriz jantzi zen aurreneko aita santua. Eta geroztik, aita santu guztiak txuriz jantzi izan dira. Ez da San Pedroren gandik heldu den ohitura bat, baizik eta Pio bosgarrenaren gandik heldu dena. Bere garaian, esan genezake berak izan duzen Trentoko kontzilioa, eta bera izan duzen Trentoko kontzilioa martxan jartzen da izugarrizko lanak egin zituen aita santu bat, pertsona rektoa zen, xorrotx, antxa, eta bere garaiko ohiturak eta zuzentzen inal guziek egin zituen obispo guzik, bakoitza bere sedean, bere egoitzan bizitzeko, zera guzikin zituen, kardenalak ere modu austeroan, bera oso pertsona austeroa zen, penitentzian eta pobrezian eta ohitutakoa, eta inal guzik egin zituen, hango kardenalak eta ez sekuleko bizimodua, baizik eta oso austeroa izan zezaten, eta horietan lan handia egin zuen. Oso famatu da, esan genezake baita ere, alde batetik liturgian berak garai hartako erritoa berak moldatu zuelako, edo bere garaian behintzat berak aprobatu zuelako. Eta errito hori bere garaitik, meza tridentinoa izan du da, erabili izan du dena Vatikano bigarren erarte. Pentsatu dezakegu 300 da gehiago urtez, errito hori indarrean egondu dela Eliza Latinoan. Beste errito gutxi batzuk ditu ziren,
igual Ambrosianoa Milanen, edo Mozarabea Toledon, edo olako herrito gutxi batzuk, baina bestela bakarra izan du dira orientalak eta San Pio Bosgarrenaren mezaliburua. Eta oso berri arte izan du da indarrean. Gaur egun ere badaudelako minoria txiki batzuk hori erabiltzen dutena, Benedikto Hamaseigarrenak permiso eman zuen, eta da Pio Bosgarrenak egindako moldaketa bat. Baita ere, bere garaien, ja bere bizitzaren azkeneko hilabeteetan izan duzen Lepantoko bataila famatua, izugarrizko bataila Mediterraneoan. Turkoek, otomanoek, Mediterraneoa erabat menperatzeko izugarrizko mehatxua ziren, indar ikaragarria zaukaten, Konstantinopla bera konkistatu zuen, Afrikako iparralde guztien ere nagusi ziren, eta izugarrizko arriskua baita Erroma eta dena beak konkistatzeko. Eta orduan aliantza bat egin zuten, Veneziak, Aita Santuk, eta Felipe II Espainikoak, eta buru izan duzan Don Juan de Austria, Aita Santuk berak izendatutakoa, eta Lepanton izan duzan 1571 urtean, urriaren 7an, ikaragarrizko bataila, eta kristauek irabazi zuten, eta horregatik otomanoek ezin izan zuten Europa osoa konkistatu. Pio Bosgarrena orazioan zegoen, eta letania berri bat erantsi zion errosarioari, kristauen laguntzailea. Gaur egungo egoeran ere, hoixe guk Pio Bosgarrenak egin bezala guk ere halaxe eskatzen diogu. Bere laguntza Ama Birjinari espirituala, indarra, osasuna eskatuz gure Ama Birjinari. Eta Pio Bosgarrenari ere bere bitartekaritza. Guk ere bere jangoi Elizaren liturgia, Elizaren jangoikoaren hitza, eta Jesusek erakutsitako bizimodua beti bihotzetik estimatu dezagun. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu oso bereziki egunero bezala koronavirusa sufritzen ari diren guztien alde. Eskatuko dugu baita ere ekonomian eta lanean ari diren guztien alde, esan genezake krisialdiari eta aurre egin ahal izateko, langabezian gelditzeko arriskua dutenen alde, beren ogibideak eta oso modu zailean eta aurrera eramateko posturan gelditu diren guztien alde, denen alde eskatuko diogu jangoikoari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko Meza Santuan bereziki eskatuko dugu Beintza Labainen hilden Patxi Iruretagoienaren alde, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Ama maite Maria, egi gozu lagun, zure bitartez Jesus ikusi dezagun, zure bitartez Jesus ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jainko maitea, zuk sakrifizio honen bidez jainkotasunaren parte egiten gaituzu. Iguzu gure bizitzak benetako testimonioa eman dezala eta ezagutzen dugun egi hori praktikara eraman dezagula Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu jangoiko alguztidun betireko horri,
Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez, gizon egina eta Birjina gandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Ogit ardo hauek zure espiritua isuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren arkitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez guten taldiren aman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti, Jesukristo gure jauna,
Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jaunani ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baino santzazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiz. Zatoz jauna, zure herriari laguntzera. Zuk sartu gaituzu zure erreinuko misterioetan. Egizu gure pekatu bizitza alde batera utzita. Saia gaitezela betiko biziaren berritasunean bizitzen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jainkoari. Eta bukatzeko, gaur San Pio bosgarrenaren eguna, bera Dominikoa, errosarioaren oso devotua, eta nahiz eta urria ez izan, baino errosarioan kantatuz emango diogu amaiera gaurko mezari. Bizi derila errosarioa, amatxit maitearen orazioa, amatxit maitearen orazioa. Ave Maria bada aingeru hitza, errosarioa da zeruko giltza. Bizi dedila errosarioa, amatxit maitearen orazioa, amatxit maitearen orazioa.